62, Mosku 80 eta Bartzelona 82. Datorren urtean Beijingen izango dira Joko Olimpikoak. Baina orain, atzera egiteko eskatuko dizuegu. Eta 7 hitz, kontzeptu edo gertaera dagozkien Joko Olimpikoetan kokatzea. Hori egin beharko duzue. Gu 7 hitz, kontzeptu, izen esango dizkizuegu eta zuek 3 Joko Olimpiko horietako batean kokatu beharko dituzue. Albalin bada, asmatuz. 7ak asmatu ezkeo, urrezko domina milu zen. Lehenengoa. Dream Team. Barcelona 82. Barcelona 82. Boikota. Mosku 80. Mosku 80. Irail beltza. Irail beltza. Munigen. Bai. Ez dituztela... Bai. Munich 72. Munich 72 kokatu duzu irail beltza eta misa nun? Mosku 80. Mosku 80. Pilota? Barcelona 82. Barcelona 82 kokatu duzu. Mark Spitz. Munich 72. Munich 72 eta Sebastian Coe? Mosku 80. Mosku 80. Zein presio? Zen bat domina erabazi dituzue? Zeman bedai? 7, espero. Ikus dezagun. Dream Team Bartzelonan kokatu duzue. Ondo kokatu alduzue? Bai. Eta pilota? Bai. Oso ondo, Dream Team, Estatu Batuetako saskibaloi taldari deitu zioten, eta pilota ez da kirol olimpiko, baina Bartzelonan erakustaldi moduan jokatu zuten, oso ondo. Atzera ingo dugu, eta Moskura joko dugu. 1980 urtean gaude. Boikotek izan altzan Mosku? Bai. Misa? Bai, Moskun. Eta Sebastian Coe Moskun altzegoen? Bai. Bai, korrikalari ezaguna, Misa Olimpiadetako maskota, marrazki bizidunak ere baziren gure sasoian, eta boikota Estatu Batuekin batera beste 74 herrialdek egin zuten. Lehen esan dizuegu, historia egingo duzuela zer da zer hau osorik asmatu ezkero. 21.900 eta 10 euro eramango zenituzkete etxera. Aidanez, zer da zerra osorik 2 aldiz asmatu duen lehen bikote izango zinatekete. Baina horretarako, 2 hauek asmatu beharko zenituzkete. Mark Spitz, Munichen kokatu duzue. Han altzegoen? Bai. Bai, urrezko 7 domina lortu zituen Amerikako Estatu Batuetako igerilariak. Urrian gaude, eta urriaren belztu egingo zaizue, hau asmatzen ez balin baduzue. Irail beltzak ba aldu zerikusirik Munikeko Olimpiadarekin?